Akordatuko zarete, hizkuntzari buruz eta amatasunari buruz aritu zela Amets, Baionan, azken korrikaren amaieran. Lekuko barruan Euskal Herria zeharkatu zuen mezua irakurri zuen. Horrela zioen Ametzek. Erditzen esaten dugu, amak gu egiten gaituenean guk ere bera egiten dugulakoan. Elkarra egitea da erditzen. Antzeko zerbait gertatzen da hizkuntzarekin ere. Gogora ekarri ditut Ametzen berbak, amatasun eta emetasun baten historia delako korrikalena eraren. Aekaren erraietatik sortu zen korrika. Emea baita eka jakin dezazuen. Bere astapenean, alabak, korrika ere emea baita, hainbat aita izan zituen. Julen, Álvaro, Josepe, Nacho, Bittor, Enrique, Urtza, Joseba, Agur eta Ore Joseba. Gerora, milaka eta milaka seme alabe zerbitzen joan da korrika. Gu guztio zerditzen alegia. Eta hor darrai, edizioz edizio, gero eta euskaldun, euskaltzale eta korrikalari gehiago zerditzen. Hori guztia, korrikak izan dituen aita eta ama guztiei esker izan da jakina. Hala ere, izan dituen aitetako batzuk nabarmendu ditugun bezala, bada ordua ama batzuk nabarmentzeko. Eta horien artean zeu, Lurtu. Korrikaren ama zen, eta hala geratuko da jasota korrikaren zen. 18. arte, haurtzaroan eta nerabezaroan, garaion zeitzaroan, ama batek egiten duen orduan, korrika zaindu eta haupatu duzun hori zarela. Bueno, iseko zarra, Eta bidena ba, euskalaklari baitea. Korrika laguntzaile eta korrikako kotxe, furgoneta eta furgonetero guztien izenean, zu korrikaren amabitzi izan jartzen zaitugu. Arrantien amapuntu. Gora eka, gora korrika, gora korrikaren amak.